Eliza honetako bihotz lokarrietatik eskatuta, zure aurrera gerrari piztu eginean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan.
adibidean, topaia handian, bizia gauza oso garrantzitsua dela, beti badakigu, eta oso bereziki agertzen zaigu gure inguruan bakarren batek bizia galtzen duelarik. Irakorre bat, familie, herri, adiskideren bat, aireren bat, biztzen zaigularik, orduretan gehiagoa eta modu sakonagoan agertzen da. Biziak zer bat balio duen, zer misterio eta goi paretak edo bizia. Guk, sinismo, jatorikoaren doa erdi bat bezala, jatorikoaren opari erdi bat bezala ikusten dugu bizia. Berak eman dira, saiak egiten, moduak ere, aprobetxatzen. Mundu honetan, horretxukoak izanez, mesede eginez, elkar maitatuz, saiak bizia, zoriontsu izaten, eta gure ingurukoen ere zorioitasun hori nolabait ere sentiarazten. Hori da, batez ere, Jesusek erakutsi nahi izan diguna. Elkar maita ezazuen, nik maite izan zaituztetan bezala. Horixe da, gure religioan ardatzen nagusiena, maitasuna, elkar maitatzea. Jesusek erakutsi dugu gainera, ez dela bakarra, hitzez, adierazten behar asko hori, baita ere horiago, baina batez ere egitez. Eta modu horretan, saiatu behar dugu, elkarri bizia atseginagoa, horiagoa, alaiagoa egiten. Jakina, humanoa gara, beti ez dugu espatu, baina bai, edukigarren dugula hori eredu bezala. Eta gainera, mundutako gure bizia, beste munduko biziarekin ere oso modu estuan lotua dagoela erakusten digu Jesusek. Gauza jakina eta hortan denok berdin etxatuko dugu gure bizia ez dela betiko, mundutan ez daudela betiko, edo beranduago bukatzen zaigula bizia. Eta jakina egin gogorra da, beti separazioa dela, beti tristea da, zaila zaigu. Jesusek nahi du ez dezatela halako ikuspegi sobrenaturala edo beti eredukoa hartu, berak ulertzen izan dena. Ez dela dena egin zaigu.
jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoa ogia du, eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza da zuentzat emango dena. Era berean, afabondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza da, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizite hau nire berriari.
nahi da